Koldo Goitia Markuerkiaga Lekitxoko alkate izendatua. Ikastetxeetako ikasleek zuhaitzak landatu dituzte Usotegi parkean. Kaleka uztailaren 18tik 21 ospatuko da. Ekintzaz betetako asteburua izango dugu. Astebururako temperaturak gora eta giro estalia. Lekitxoko udalbatza eratzeko bilkura ospatu zen aurreko zapatuan, udaletxeko batzarraretoan. Eta bertan Koldo Goitia Markuerkiaga aukeratu zen Lekitxoko udaleko alkate. Nintzako ore handi bata aurrengoko laburtietan bebarriro Lekitxoko alkatia izatia eta Lekitxo eta Lekitxarren interesak defenditzen segitzia. Maiatzaren 26ko udal hauteskundeetan EAJ-PNV alderdiak 2300 bozka eta 7 zinegotzi lortu zituen. Eta EH Bildu koalizioak 1871 boto eta 6 zinegotzi. Hori horrela, bozketan Koldo Goitia Markuerkiaga izan zen aukeratua bere aldeko 7 boto izan ostian. Beraz, alkate moduan, bere bigarren legealdia izango da. Eskola Agenda 21 ikastetxeen jasangarritasuna eta kalitatezko hezkuntza programa da. Komunitatearen partaidetzan oinarritua. Programa honen barruan ikastetxeak zuhaitz ezkurrak landatzen egon dira urte osoan zehar. Ardura nagusi jasan pinuak euken gaixotasuna eta orduan enpresa edo elkarte bateri deitzu gehintzaun, eta eurak etorri ziren pizkatxu gazelan berreskuratu aldan eta etorkizunari begira zerrein aldoun baso bat sortzeko. Astelehen honetan ikasleak Usotegi parkera joan dira zuhaitzak lurrean landatzera. Gaur etorri gara, geure tetrabriketan hartu geure eskurratatik urten daben landariak eta hemen egongo dira udaberrir arte. Udan ezin duten zaindu behar den moduan, udal foroan alkateari eskatu zien toki bat lurrean sartzeko. Eta ondo hasten direnean, gero, otoion dagoen udal lursail batean sartuko dira, herriko basoa sortuz. Kalekak 30 urte beteko ditu nazioarteko kale arteak Lekitxora hurbilduz. Lekitxoko nazioarteko kale arteen jaialdia uztailaren 18tik 21 bitartean ospatuko da. Eta aste honetan jaialdiaren egitarauaren aurkezpena izan dugu plazan. Aurten kalekak 30 urte ospatzen dituz. 30 urte kalean zerki jaialdizaz hasi zana, aurten ja prozesu askanengoko 3 urtietan emondon prozesua kalekaia sendotu da. Gaur egun eta azken 3 urteko bilakare esker kalekak gizartean eragina izan nahi duen eragile bat ere bada. Gizarte parte hartzaile eta kritiko baten erronka eskaintzen digu. Ez da erresa, 30 urte olako proiektu bat pilpilean mantentzea eta lortu dozue. Formatu eta lenguaien aniztasuna izango litzateke edizio honen bereizgarritasuna. Aurreko urteetan egin dugun bezala, kalekak 3 lan lerro ezberdinduko ditu, 3 sekzioetan banatuta, lehenengoa kaleka ofiziala, bigarrena kaleka eskratz eta 3. kaleka esblai. Edizio honetan 25 konpainia eta kolektibo izango ditugu. Beti bezala, alor ezberdinetako ikuskizunak batuz. Italia, Frantzia, Txile, Erresuma Batua, Alemania, Katalunia, Galizia, Toledo, Kantabria eta noski, Euskal Herritik etorritako artistak izango ditugu jaialdian zehar. Gogoratu beraz, uztailean hitzordu berezia izango duzuela kale artearekin, kalekaren 30. urteurrenean. Asteburu zoragarria dugu aurretik, eta gustu guztietarako ekintzaz betea. Bihar, ekainak 21, Musikaia Musika elkartearen 6. aste musikalaren azken saioa emango da ikusgarri zine aretoan arratsaldeko 7etan. Egun berean,
iluntzeko 8 tardietan, 19. iparraldeko haizeak eri emango zaio hasiera bertso saio batekin eta zapatuan eta domekan ere ekintzaz betetako asteburua ospatuko dute. Besteak beste, gisau txapelketa, kalejirak eta iparraldeko eta hegoaldeko produktuen azoka izango ditugu Aikita Txiki elkarteak antolatuta. Bestalde zapatuan, goizeko 11 tardietan, Garraitz kirol taldeak antolatutako gazte triatloia eta arratsaldeko 7 tardietan, etorkizuna dantza taldearen udako dantza saioa izango ditugu. Eta domekan, goizeko 10etan, Lekitoko espinin maratoia ospatuko da Tinglauan. Eta amaitzeko, Lekitoko ikastetxeek San Juan bezpera ospatzeko jaiak antolatu dituzte. Con estos bostezos parece que tenga una vida normal, ¿verdad? Lo parece. Lino, aurren jaiak animatzen dituen katu sinpatikoa da. Katu erraldoi baten mozorro irrigarriaz lan egiten duena. Umeen iseka eta tratu txarrak jasateaz nekatuta, bizitza aldatzea erabakiko du. Me he transformado en un monstruo. Podía oír la melodía en mi cabeza. Estaba todo ahí, todas las notas. Tenía que soltarlo. Rocketman. Elton John musikariaren haurtzaroa eta gaztaroa kontatzeaz gain, arrakasta lortu arteko ibilbidearen berri ematen du film biografikoak. Amak ez dio maitasun handirik emango, eta aitak ez dio erreparatu ere egingo, baina piano eskolekin poztuko du haurtzaroa. Eguraldia Kito elkarteak babestuta. Eguraldia. Gaur giro ilunagoa izan dugu eta tenperaturak bera egin du. Egun osoan hodei ugari ikusi ditugu eta goizeko lehen ordutan euria ere egin du. Barikuan arratsaldean oberako bidea hartuko du eguraldiak, baina iparraldeko haizeak temperaturak 20 gradu zentigradu azpitik mantenduko ditu. Egunak aurrera egitearekin batera hobetzera egingo du. Halere zerua hodeitsu mantenduko da. Zapatuan temperatura nabarmen igoko da eta hodeiak eta urdinguneak tartekatuko dira. Goizaldean eta goizeko lehen ordutan, oraindik hodeiren bat izango da, baina ez dute euririk utziko. Temperaturetan uda beteko balioak neurtuko dira, 25 eta 30 gradu zentigradu artekoak. Igandean are eta bero gehiago espero dugu. Goi eta erdi hodeiak nagusitu eta zerua estalita mantenduko dute. Ondorioz, goizaldeko temperaturak epel mantenduko dira, 19 gradu zentigradu inguruan. Egunez, temperaturak 26 gradu zentigradutara iritsiko dira. Irudi hauekin agurtzen gara. Duela urtebete bezperako sugarrak itzali ostean, ekainak 24an eguzki jaia ospatu zen Lekiton. Mendeetan zehar egin den aurresku honetan, belaunaldi ezberdinetako emakume lekitarrak izan dira protagonista. Lehenengo aurreskua 12 emakumek dantzatu zuten goizeko 6 tardietan. Eguerdian, ordu batetan, 1953tik gaur egunera arte dantzatzen aritu diren 60 emakumek bete zuten plaza. Bukatzeko, iluntzeko 8etan, 3. sokadantza osatzen zuten 12 emakume irten ziren plazara. Etorkizuna dantza taldeak San Juan eguna asteburuan denean eguzki dantza jaia ospatuko du. San Pedro eguneko emanaldia betiko moduan mantenduz. Irudi hauekin agurtzen gara beraz. Gozatu asteburuaz eta ondo pasa.